Egunon Maritxu, hemen gaude mahai inguru honetan Big Bang teoria eta erlijiarekin daukan lotura eztabaidatzeko. Gu Elabe Maria ikastetxeko DBH bat A mailako ikasleak gara. Prest gaude hasteko. Hasi alda gaurko programa? Zer da unibertsoa? Hasieran ez egoen ezer eta bapatean estanda handi bat egon zen eta dena sortu zen. Jainkoan sinesten dugunok uste dugu jainkoak dena sortu zuela eta sortu zuen guztia ona da. Dena ez bada kaos batetik sortu, nondik sortu da. Jainkoak dena sortu du eta kreazioa 7 egun iraun zuen. Eta jainkoak bai animalia, bai landarak eta bai gizakia sortu du. Sinesteruna garenok uste dugu jainkoaren irudina eta antzera eginda dagoela. Eta jainkoak plan bat daukala uste dugu. Nork edo zerk sortu orduan unibertsoa gizakia eta natura? Sinestunak garenok uste dugu jainkoak natura, unibertsoa eta gizakeak egin duela. Orduan jainkoa sortu da natura eta animaliak guk menperatzeko? Jainkoak natura sortu zuen guk han bizitzeko, ez menperatzeko. Guk zaindu behar dugu natura. Nondik dator gaizkia? Gu gizakiak askatasun atzertu erabiltzen dugunean dator gaizkia. Ipina adibide batzuk mesedez. Animalia hiltzen dugunean edo natura kutsatzen dugunean. Nola sal dezakezu askatasuna? Askatasuna ondo latxartu erabili aldugu. Guk mundua hobetu aldugu, baina ere gure erabakiak kalte egin aldute. Horregatik, askatasuna ondo erabili aldugu harmonian bizitzeko. Zer espero du jainkoa gizakien gandik? Jainkoa nahi duena gizakearentzat naturarekin eta gizakearekin harmonia da, baina batzuetan gure askatasuna txarto erabiltzen dugu eta gaizkia agertzen da. Nola agertu dira emakumeak eta gizonak munduan? Sinesmenek esaten dute 6. egunean emakume eta gizona agertu zirela. Gizakiak berdinak gara duintasunean, baina kulturan eta itxura fisikoan ez gara berdinak. Biblia liburu zientifikoa da, kontatu zer dakizu Bibliari buruz. Ez, Biblia ez da liburu zientifikoa. Biblia fede liburua da. Eta gizakiak idatzi du jainkoaren inspirazioarekin. Nor da Jesus eta zertarako etorri da mundura? Jesus jainkoaren semea da, jainkoaren eta gizakien arteko harmonia berreskuratzeko etorri da. Nola eraman aldugu Jesusen estiloa? Jesusen moduan bizi, hau da, Jesusek bere bizitzan eduki zituen, baloreak, sentimenduak eta jarrerak guk kopiatzen. Hola, Jesusen estiloa jarraituko dugu. Asko Maritzu, orain argiago daukat erlijioa zer den, mila esker.